Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea, eta egunon guztioi. Pleno honetan, Bizkaiko 2026ko aurrekontuen behin-betiko onarpena erabakiko dugu, eta hortaz, uste dugu prozesu osoaren irakurketa egiteko momentu aproposa dela. Beti ere, gure proposamen edo ekarpenetan zentratuta. Gaurko interbentzioa 3 zatitan banatuko dut. Lehenik eta behin, gobernuak aurrekontu proposamena aurkeztu zuenean, egin genuen irakurketa gogoratu eta berretziko dut. Bigarrenik, azalduko dut nola ekin genion eta zein asmo izan genuen aurrekontu horren negoziaketari begira, eta azkenik, akordioesaren aurrean aurkeztu ditugun zuzenketa nagusien laburpena egingo dut. Osoko zuzenketaren eztabaidan jadanik azaldu genuen, baina uste dugu gaur ere aurrekontuen azterketa politiko orokorraren inguruan aipamen batzuk egin behar ditugula. Sail egin ditugun emendakin partzialek, hain zuzen, marko politiko orokor horri erantzuten diotelako. Aurrekontuak aurkeztu zirenetik, errepikatu dugu, aurrekontu hauek ez direla, Bizkaiak behar dituen aurrekontuak, ez eduki aldetik, ez da kantitatea aldetik ere. Mundu osoa, transformazio prozesu baten sartuta dago, eta Bizkaia ez da irla edo salbuespen bat. Eta beraz, erronka estrategiko potoloi erantzun behar dira. Eta horien aurrean, politika eraldatzaileak egin behar dira. Eta aurrekontuak politika horiek egiteko tresna bezala erabili beharko genituzke. La Diputación debería pasar de la mera gestión a una dinámica de liderazgo de políticas transformadoras de nuestro territorio. Si creemos que las políticas de cuidados deben transformarse, que tenemos que hacer frente al reto demográfico o que debemos transitar hacia un modelo de movilidad sostenible y a una nueva relación con nuestro entorno natural, deberíamos utilizar los presupuestos como palanca para ello. Estas son áreas en las que la Diputación no puede ignorar la realidad, tiene competencias y capacidad para liderar estas transformaciones. Baina aurrekontu hauek ez dute ambizio eta gaitasun eraldatzailerik. Aurrekontu hauen arima, kontinuismoa eta inertzia dira. Kuantitatiboki ere, lehendik geneuzkan gabeziei moldaketa fiskalak sortutako kalteak gehitu behar zaizkio. Hartutako neurrion ondorioz, 83 milioi gutxiago. Gainera, aldundiak aurrekontu edakorrak direla esan arren, guk kontrako irakurketa egiten dugu. Aurrekontuaren hazkunde orokorra 3,9 izan da, inflazioa iaz Bizkaian 3,2 izan zen. Beraz, aurrekontuaren hazkunde reala 0,7an kokatu dezakegu. Eta iaz, ekonomiaren hazkunde erreala, inflazioa kenduta, 2,5 izan dela kontutan hartzen badugu, ondorio ez da dezakegu aurrekontuak ekonomiaren hazkundearen azpitik hasi direla. Honi, gaineratu behar zaio, 9 sailetik 5 inflazioaren azpitik igoko direla. Eta zein da datu hauetatik atara dezakegun ondorioa? Bizkaian, aldundiaren eremu publikotik aurreko urtean, baino baliabide gitxiago igaroko dela. Aurretik azaldutako aldagai kualitatibo eta kuantitatiboak kontutan hartuta, arrazoi nahikoa dago, aurrekontu hauen kontra bozkatzeko. Baina hori esan da, gure asmoa aurrekontuetan akordio batera heltzea izan da. Errealismotik ekin genion aurrekontuak negoziatzeko borondateari. Argi dago, kontu hauek ez genituela gustoko, baina bi aukera genituen gure aurrean. Lehenengoa, kritika hutzean geratzea, eta bigarrena, akordio baten bila joatea. Jakinda, balizko akordio horrek, ez ziela aurrekontuei 180 graduko bueltarik emango. Aun siendo conscientes de cuál es la mayoría parlamentaria en esta Cámara y de que las fuerzas que sustentan al Gobierno no tienen necesidad de acordar los presupuestos con otras formaciones, el año pasado fuimos capaces de identificar espacios de acuerdo en áreas estratégicas como los cuidados, la movilidad, el desarrollo económico, la transición ecosocial, la vivienda o la cultura. Medidas por un valor de 33 millones que supusieron nuestra abstención en los presupuestos. Algunas medidas ya están en marcha, pero queremos resaltar que durante el 2026 se llevarán a cabo acciones fruto del acuerdo del año pasado por un montante de alrededor de 16 millones de euros, que es justamente lo que el presupuesto se incrementa respecto al año anterior. No decimos que sean por estas medidas, pero bueno, queremos resaltarlo porque lo consideramos relevante. Las dos partes valoramos el acuerdo de forma positiva, tanto en su materialización como en el desarrollo que las medidas acordadas han tenido hasta el momento. Pero a su vez existe otra razón por la cual queríamos explorar la posibilidad de acuerdo. Ante la actual situación política de involución y crispación a nivel mundial,
considerábamos importante y pedagógico hacer un ejercicio político entre las tres principales fuerzas de este territorio en el que fuéramos capaces de identificar espacios de acuerdo. Laburbilduz, akordioa bilatzeko bi arrazoi nagusi genituen. Alde batetik, aurrekontuetan hobekuntza partzialak egitea eta horrekin begirada norabide estrategiko egokian jartzea. Eta bestetik, kolaborazioa eta elkarlanaren aldeko pedagogia politikoa egitea. Eta norabide horretan, gobernu taldeari iaz adostutako akordioan guztiz oinarrituta zegoen proposamena jarri genion mahai gainean. Antzeko esparruak identifikatzen genituen, antzeko neurriak proposatzen genituen, eta antzeko zenbatekoak mahaigaineratu genituen. Iazko formatu arrakastatzua errepikatzera begira. Esango genuke gainera, gure proposamena hobeto lurreratzeko eta zehazteko aurretiazko ariketa zorrotza egin genuela ura helarazi baino lehen. Eta noski, prest agertu ginen guk proposatutako neurriak eta zenbatekoak negoziatzeko eta tarteko neurriak eta adostasunak bilatzeko. Baina aurten ez da negoziaketarik egon. Erantzuna ezezkoa izan zen, negoziaketari bide eman barik. Kontraproposamenik egin barik. Eta ezezkoa justifikatzeko arrazoiak, proposatutako neurrietan oinarrituta baino gehiago, EH Bilduk beste lurralde batzuetan izandako jarrerari lotu zitzaizkion. Nahiko paradogikoa da baieztapen hau, izan ere, iaz, bai Araban eta bai Bizkaian, aurrekontu akordioa egin zen EH Bildurekin, eta Gipuzkoan esan horretarako aukerarik egon, Alderdi Popularrarekin adostea lehenetzi zalako. Beraz guk argi dugu, hemen EH Bildurekin akordioa ez lortzeko aurretiazko erabaki politiko bat egondala. Beto bat. Eta hori, jazteko arrazoiak aitzakiak izan direla. Lehenetzi egin dozue, EH Bildurekin, dozuen leia politikoa Bizkaiko herritarrentzat positiboak izango ziren neurri eta akordioak bultzatzearen aurrean. Eta gure ustez, erabaki hori alderdian hartu da. Ez aldundian, ez da batzar nagusietan ere. Hau esan da, balizko akordio horretarako proposatzen genituen neurriak azaltzera pasakonaz. Behin akordioa baztertuta, ondoren azalduko ditudan neurri guztiak emendakin partzialen bidez proposatu ditugu. 5 ardatz nagusietan oinarritu genuen gure proposamena. Zaintza, mugikortasuna, trantsizio ekosoziala, etxebizitza eta euskara kultura eta ondarea. Zaintza eta honi lotutako zerbitzuei dagokionean, 5 helburu lortzeko proposamenak egin genituen. Guztira, 9,5 milioi eurotan baloratu genituelarik. Lehen helburua, mendekotasun balorazioaren epea hilabete batera jaistea. Horretarako, mendekotasun balorazioaren zerbitzua 6 langilez hornitzea eskatzen genuen. Bigarren helburua, zaintzaien soldata eta lan baldintzak hobetzeko neurriak, klausula sozialen bidez. Klausula sozialen gida egin eta horien garapenerako bultzada ekonomiko importantea proposatu genuen. Hirugarren helburu bezala, zaintza zerbitzuen indartzeari begirako proposamenak helarazi genizkion gobernuari, 3 norabidetan. Gizarte ekintza saileko lanpostuak indartzea, guztira 11 lanpostu umeen zerbitzuan eta zentroetako arreta zerbitzuan, gizarte kohesio eta berdintasun sailak indartzea 4 lanpostu berrirekin, esku hartzeko atala eta berdintasuna sustatzeko zuzendaritza indartzea, zehazki, eta indarkeria sexualaren kontrako borroka indartzeko neurriak. Bertan, adibidez, krisi zentroaren indartzea kokatzen genuen, benetan 24 orduz langilez hornituta dagoen zentro integrala lortzeko. Laugarren helburua, zaintza zerbitzuen doakotasunerantz aurreratzea zen. Eta horretarako ere proposamen zehatza egin genuen. Azkenik, eta 5. helburu bezala, zaintza ereduan irabazi asmoa murrizteko akordio politikoa proposatu genuen. Abadinoko egoitzako kudeaketarako plieguetan irabazi asmorik gabeko elkarteak lehenesteko klausulak txertatuta. Propuestas concretas y realizables hacia un modelo de cuidados más justo, más fuerte y público, alineadas todas ellas con las propuestas acordadas el año pasado. Mugikortasunaren atalean, Bizkaibusiko linea ezberdinak indartzeko eta mugikortasun jasangarria sustatzeko neurri garrantzitsuak adostu genituen iaz. Aurtengo proposamenean, ildo horretan sakontzeko beste 2 neurri proposatu genituen. Lehenik eta behin, zerbitzua indartzean jarraitzeko, metro edo tren zerbitzurik ez duten eskualdeei gabeko zerbitzua emoteko 3 milioi euro bideratzea. Eta bigarrenik, Bizkaibusen elektrifikazioan salto kualitatiboa eman behar dela uste dugulako, flota handitzeko eta karga puntuan hornitzeko 5 milioi euro. Bestalde, Bizkaibizi zerbitzua
finkatzeko eta herri gehiagotara iristeko 1.000.000 euro doitzea proposatu genuen. Transbordoen doakotasunari dagokionean, 2027 urterako Bizkaiko garraiobide guztietan transbordoen doakotasuna ezartzeko konpromisua adostu nahi genuen. Hortaz gain, mugikortasun jasangarria sustatzeko neurri sorta proposatu genuen. Batzuk aipatzearren, EHUren mugikortasun plana egitea, Portugaleteko bidegorria, Realia eta Benedikta artean, edota Karrantzako errepideak konpontzea. Resumiendo, medidas de movilidad sostenible para reforzar el servicio nocturno y la electrificación de Bizkaibus, refuerzo de Bizkaibizi y realización de proyectos y estudios concretos para mejorar la movilidad en diferentes pueblos y comarcas de Bizkaia, que sumaban un total de 14,3 millones. Hirugarren bloke batean, trantsizio ekologikorako neurri ezberdinak proposatu genituen. Basogintzari dagokionean, mendien foru arauaren eztabaida garrantzitsua izango dugu hurrengo hilabeteetan. Hori kontutan izan da, basolurrak erosteko funtsa indartzea proposatu genion Aldundiari. Basolurrak erosteko 5 milioi euroko dotazio ekonomikoa jartzea proposatu genuen Bizkaian gero eta kudeaketa publikoko baso gehiago izateko asmoarekin. Lehen sektorea sustatzeko neurri ezberdinak ere proposatu genituen. Lehen sektorean energia berriztagarriak eta autoekoizpena bultzatzeko proiektu eta inbertsioi diru laguntzak emoteko 1.000.000 euro, Urduñan kokatutako belardi transformazio zentroa bultzatzea, erreleboa eta baserriratze prozesuak sustatzeko proiektu esperimentala garatzeko laguntza ematea, eta Karrantzako lehen sektorearen eta erreleboaren plan estrategikoa egitea, batez ere, esne ekoizpenaren krisiaren aurrean etorkizuneko erronken identifikazioari ekiteko. Compra de monte público, medidas de fomento del primer sector e impulso de proyectos ejemplares de futuro, muy en la línea de las medidas previamente acordadas el año pasado y que sumaban un total de 8,5 millones. Euskara eta kultura arloan ere, proposamen sorta helarazi genion gobernuari. Euskararen kontrako oldarraldi judiziala bizi dugu orokorrean eta Aldundia ez da salbuespena. Azken aldian, hainbat lan eskaintza publiko bertan bera geratu dira epai judizialen ondorioz. Testuingura hau izan da, garrantzitsua iruditzen zaigu barne mailan euskara sustatzeko eta indartzeko neurriak hartzea. Helburu hori lortzeko, Aldundiaren euskara zerbitzuak langile gehiago zornitzea eskatzen genuen. Zehazki 12 hizkuntza normalizaziorako teknikari eta itzultzaile berri 2 proposatu genituen, sailez sail euskararen egoera indartzeko eta sustatzeko asmoarekin. Hortaz gain, euskararen esparruan ematen diren euskarazko aldizkariak argitaratzeagatiko diru laguntzen igoera planteatu genuen. 1.000.000 batetik 1.000.000 dira. Euskararekin erlazionatuta, baina baita Bizkaia osoan kultura ekimenak sustatzearekin lotuta, instituzio eta elkarteei kultura proiektuak garatzeko diru laguntzak 1,5 milioi igotzeko proposamena egin genuen. Laguntza hauen bidez, zinegoak, getxo foto eta izetara bezalako kultur jarduerak diruz laguntzen dira, baina baita askotariko elkarteek egiten dituzten jarduera eta festival txikiak ere. Bukatzeko, memoria eta kultura ondarearekin erlazionaturiko 3 proiektu finantzatzea eskatzen genuen. Gallartako Euskal Herriko Meatzaritzaren Museoa laguntzeko 1,5 milioi bideratzea, Antzinako burdin mehatzetako kaltzinazio labeak birgaitzeko 1 milioi euroko programa abian jartzea eta Galdakako udalak garatutako burdinesiaren inguruko memoria programa laguntzea. Acciones para el fomento del euskera a nivel interno, contratando más personal, subvenciones a publicaciones en euskera, aumento de las partidas para fomentar las actividades culturales de ayuntamientos y asociaciones y puesta en marcha de medidas para poner en valor el patrimonio industrial de Bizkaia, propuestas en esta materia valoradas en un total de 5 millones de euros. Azkenik, etxebizitza gaiari lotutako bestelako proposamen batzuk egin genituen. Bizkaiko Foru Aldundiaren iritzi publikoaren urteko azterlanaren arabera, etxebizitza da bizkaitarren kezka nagusia. Inkesta egin zutenen 53%ak Bizkaiko 3 arazo nagusienen artean kokatu zuen. Jakin badakigu Aldundiak etxebizitzaren auzia lantzeko duen tresna garrantzitsuena fiskalitatea dela eta askotan errepikatu dugu neurri fiskalak modu eraginkorragoan erabili beharko lituzkela. Eta fiskalitatea zaratago doazen neurrietan, Aldundiak eskumen mugatuak dituela jakinarren 2 proposamen zehatz egin genituen. Alde batetik, ikasleentzako egoitza publiko soziala egitea Bizkaiko hirigunean. Iazko aurrekontu akordioan,
Hitzartutako neurrietako bat zen hau, baina 2025ean zehar ez du garapen nahikorik izan, eta ondorioz aurten ere proposamena egin genuen 2 milioi euroko balioarekin. Azkenik, udalei etxebizitza politikak bultzatzeko 2 milioi euroko dirulaguntza lerro bat irekitzea proposatu genuen. La vivienda es la principal preocupación en Vizcaya, según una encuesta realizada por la propia Diputación. Y es por ello que, aun siendo conscientes de que, a excepción de la fiscalidad, las competencias de la Diputación en esta materia son limitadas, propusimos 2 medidas concretas en este ámbito. El impulso para la construcción de una residencia de estudiantes pública y la apertura de una línea de subvenciones a entidades locales para el fomento de políticas de vivienda. Zaintza, mugikortasuna, trantsizio ekologikoa, euskera eta kultura eta etxebizitza ardatz guztira 51 milioi eurotan baloratu genuen proposamena helarazi genion gobernua osatzen duten alderdiei. Proposamen zabala, neurrietan eta zenbatekoetan negoziatzeko borondatearekin. Baina lehen esan bezala, aurten ez da negoziaketarik egon, ez da, eta beraz, ezinezkoa izan da aurrekontu akordioa errepikatzea. Eta hau horrela izanik, azken fase bati ekin genion, emendakin partzialen faseari. Eta hemen, gure saiakera aurrekontua modu sakonean aldatzea izan da, erronka estrategikoi erantzun egokiak bilatzeko ariketa eginez. Guztira, 121 emendakin partzial aurkeztu ditugu, ezinezkoa da guztiak azaltzea, baina bigarren txandan garrantzitsuak iruditzen zaizkigun batzuk azalduko ditut. Eskerrik asko.